Kaixo guztioi, ongi etorri gure bideora. Gu, Aitor, Gartzen eta Iñaki gara. Eta gaur, gai oso garrantzitsu bati buruz hitz egingo dugu. Gatazka individualak eta kolektiboak elkarrizketen bidez ebazteari buruz. Bideo hau LH3 mailako ikasleentzat doa. Eta gure bideoa Creative Commons by SA lizentziekin partekatuko dugu. Prest? Zer da gatazka? Eta zer gatazka mota daude? Lehenengoa, gatazka, desadostasun edo arazo bat pertsonen artean. Bigarrenik, gatazka individuala. Bi pertsonen arteko gatazka da. Orain gatazka baten adibide bat ikusiko dugu. Arazoa konpontzeko 3 urrats hauek jarraituko ditugu. Bale, lasaitu eta arnasa hartu. Entzun. Eta adostu, hori da. Zer behar dugu gatazka bat konpontzeko? Arazoak edo liskarrak hitzen bidez konpondu ahal izateko konpetentzia soziala ezinbestekoa da. Eta horretarako asertiboak izan behar gara. Baina, zer da asertibitatea? Asertibitatea hitzak, tonu, egoki edo zuzen batean erabiltzea datza. Zure sentimenduak adieraziz besteenak zapaldu gabe. Gatazka 2 pertsonen arteko kontua da. Azkenean, gatazka bat ez da gertatzen 2 pertsonek ez badute nahi. Orduan, hobe da beti pentsatzea gatazka batetik ez dugula irabazirik aterako. Izan ere, gatazka bat konpontzea oso erraza da. Autonomia pixka bat jartzea da, buru pixkatera biltzea. Gatazka bat konpontzea, pizza bat jatea bezain erraza da. Eta ez baldin badaulako erraza, laguntza eskatu. Azkenik, mezu nagusi honekin geratu. Elkarrizketa da gatazka guztia konpontzeko tresna. Bueno, eta ja, denbora matu zaigu. Baina lasai, urreko klasean ikusiko gara. Agur!